Gaurko gaua, urte guztiko motzena izanik, ez da beste edozein gau bezalakoa. Egun honen, ahalmen bereziak zituela eta, gauean, herriko jendea suaren inguruan elkartzen zen. Suaren gainetik salto egin, esaerako jugatu, euskaldunek bertako mendi malkarretako ur isuri gardenetatik asetzen zuten egun honetako egarria. Era honetan, barrena garbituz, eta gainera, zenbait gizon eta emakumeek gorputza bustitzen zuten, gaitzei aurre egiteko asmoz. Kristau ohiurak sartzen eta Euskal Herri guztira zabaltzen joan ziren, eta honekin zoritxarrez, inkisizioa. ¡Eta